azkenen futboleko aurreneko taldeko 3 kapitaina geha urten tokau zaiguna. Bueno, aurreko urteko temporada guretzat oso polita izan zen, porque azkeneko 2 urteak egin du hasi nor bizkat goian peleatzen da hori dena, eta aurreko urteak azkenen temporada oso polita egin genuen, ez ginen aurrena gehatu, baina azkenen 2. gehatu eta playoffetako horretan, fase horretan, igoera lortu genuen, da oso guztua gehatu egin. Jende asko etorri zen ikustea, eta gero guk gure Bazkaia auki genuen, oso gustu aspatu genuen, eta gero hurrengo egunen ayuntamentuan rezimentu entziguen, eta gana oso polita esan zen. Azkenen kirol asko daude, diferentia dianak eta jende asko ibiltzea ere bai kiloetan. Igual beste herri batzutan da, igual futbola da, igual gehiena jolazteana, hemen bentsat azkenen ekipo asko daude, eta nik uste kirol guztietan bastanteko maila ona ematen egin. Bai, nik uste aurreko urtean demostratu genuela onenak izan gehala, gaude beste ekipo batzuk ere maila ona kaela, baina nik uste merezimenduz lortu genuela ekipo onena izatea eta hoxe.